Arratsaldeon guztioi, Hondarribin gara gaurko honetan eta emakumeentzat txingudi bandera izango da jokoan, Euskotren Ligan, gero Eskola Beligan, gizonezkoen lehian, Hondarribiko bandera edizioak aurrera doaz, beste estropada historiko bat, zoritxarrez gaur hemen inguruan, zale multzorik ez, itxita dago, segurtasunari lehentasuna eman da, ligako beste estropadak egintxuenetan bezala, eta egoera ez da txantxetakoa. Gaur goizeko albistea izan da Galizian, Santa Cristinan gaur jokatu beharreko estropadak bertan bera geratu dira. Zergaitik, han beste toki horretan, inguru horretan, herri horretan eta aldameneko meran bihar izango da bertan estropada, programatuta behintzat badago, eta arazoak direla COVID-19 eraginez, erabaki dute B fasean sartzea eta 10 kirolaritik gora elkarrekin ezin direla aritu, eta estropada bertan bera geratu dira. Galiziako ligakoak, bai emakumeentzat egin beharrekoa eta hango bigarren mailakoa gaur jokatu beharrekoa. Bihar lehen mailako estropada jokatu behar da meran eta hori ere kolokan da. Beraz, osasun neurriak hartu behar dira jaun Andreok, bai arlo pribatuan gure bizitzan eta noski kirolaren inguruan. Oso zorrotz hemen Teka ligako arduradunek neurriak hartuta, dena itxita, ertzaintza ere bai hemen neurriak hartzeko. Ligak etenaldia izan zuen aurreko asteburuan, txapelketei begira, txapelketetan zierbana izan da erregea, eta hori dena gutxi balitz, badakizue, Bermeo Arraun elkartearen inguruan espioitza dela eta ez dela zegora berak izan ditugun. Hori dena pasata dago, orain berriro leia dugu izpide eta leia oso garrantzitsua. Abuztuan sartuta, 8 estropada ditugu hilabete honetan, eta besteak beste bekaldekoentzat hortik argitu behar da, oso garrantzitsua den auzia. Zein jetxiko den matematikoki eta zein jokatuko duen playoffa. Baina, az gaitezen beti bezala, estropaderemo aztertuz gure adituarekin. Ibon Gaztañazpi, arratsaldeon lankide, ze moduz? Baita zuri ere, Mikel. Bueno, goazen aztertzera, lehenik eta bengoz estropaderemoaren itxura, haizeak ipar aldetik nolabait mendebaldeko ikutuarekin, eta mendebaldeko ikutua dagoenean beti babesa, hor jaizkibel aldetik arituko direnentzat. Baina, irtera honetan, ontzi askotxo ere badago, alde batetik babesa, bestetik keska behar bada, ez Ibon? Hori da, Mikel, haoko zulotik endu didazu, etorri garenean arraro ere egintzaigu, Hondarribiara etorri eta behar bada, edo behar badari gabe azken urteetan, ligako estropadari jendetsuena hausia izan da, eta ez dakit, une honetan, hemen falta diren guztiak edo asko behintzat, ez ote dauden itxasoan, eta azkeneko urtetan egia esan hemen antolakuntza eredugarria izan da, baina une honetan, han kanpo kaldean, laugarren kale inguruan eta bar, egia esan kanoa eta embarkazio motorrontzi asko dago, eta hori zaindu beharrekoa iruditzen zait, eta gero bestetik ondo izan da bezala, aparteko itxasorik ez, aparteko aizerik ez, baina egiten duna biak alde beretik, ipar-mendebaldetik sartzen da une honetan, ondoko itxasoa beti bezala, eta aizeare bai. Teorian bakarrik hau itxasoa baita, 3. da 4. kaleak hobeak dira, baina iruditzen zait, estropa eremu hau bereziki zaila dela horretarako interpretatzeko, eta askotan ustekabean, ez ustekoak izaten direla, lehenbiziko kaletik ere bandera asko irabazi dira, eta bukatzeko esango nuke, hemen Bidasoa ibaia itxasoratzen dela, eta korrontek eta ura gora dator, marea arditan jokatuko da, baina eskutuko horiek eragin handia izan dezaketela. Koefizientea ez da altuegia, eta horrek behar badestu hain garrantzia handikoa bihurtuko ibaiaren eragina. Baina horrela dira gauzak estropadaren atarian, beti bezala kai alderagoaz, hortxe Sara Gandara lankidea aurrez protagonistekin hitz egin du, bere alauretan izango dugu bera. Zurea da hitza Sara, arratsaldeon! Arratsaldeon, Mikel, Ibon ikusentzule, uretan gaude dagoeneko, gure ontzitzoa gure zai zegoen eta hementxe ja gara dagoeneko. Uretan, Ibonek esan berri du, ontzi kanoa ugari daude, eta egia esan ez dakit oztopo izango den hori estropada behar bezala jokatzeko, baina edo nolare hemen. Sekulako giroa gaur, egun udakoa benetan, eta termometroak 30 ingururen buelta horretan. Berak aipatu du, Ibonek aipatu du, ez aizerik, ez olaturik, baina egia esan, aizolatu pitin bat bai badagoela, eta, dagoeneko uretan, ontzi ia danak bai behintzat beroketa ariketak egiten, behintzat Euskotren Ligakoak bai behintzat, eta egia esan, 3:30 aldera gerturatu gara Hondarribiara, bertako Arraun elkartera ere joan gara, iritzi bila, eta hause kontatu digutena protagonistak.
Azkenen etxean jokatzea ilusiokin ateratzen geha, ekipoa gogokin dago, eta azkenen gurasoak eta hola danak hemen dauzkea, orduan gogoz ateratzen geha. Nik uste gaur kaliak asko esango guela, 3. da 4. kalia horrego biara esango nuke, así que, a ver, zabertzuteko atez egun. Bai, azkenen estropa gutxi gatzezkigu, puntu bat atzetik goaz, bakigu zaila daukula, baina, bueno, aste burua estropa gabe ongea, orduan aldaketa asko ditugu, proba ezberdinak, eta nik uste gogokin daula jendea, animok ez ditugu galdu, eta gaur irabaztaterako da. Ba, egia esan, bueno, gu beti bezala, temporada guztian behintzat atera gera irabaztera, baina egia da gauzak ez direla gu nahi bezala atera temporadan zehar, eta bueno, egia da orain helburu nagusia dela playoff saiestea, eta bueno, eta egia esan aste polita izan dugu, nik usten dut buruz ere bai lanketa handia egin dugula aste honetan, eta nik usten dut gogor gatoztela eta indarrarekin gatoztela behintzat, gure postu hori mantentzeko asmoarekin. Bueno, a ver, al final ya sabes que esto influye en muchas cosas, se juntaron muchas circunstancias, aparte ya de lo que nosotros vamos a hacer mal, pues bueno, se juntaron también el cambio de tandas, un poco las calles, bueno, todo un poco y al final pues te quedas atrás antes de tiempo, pierdes un poco de ansiedad y perdemos un pelín el bloque, entonces eso es lo que más queremos que no nos pase hoy. Bai, bueno, nik uste gaur, berriz ere liga berreskuratze deu, eta agian izan daiteke konturik berda aurreko asten ligako partaide batzuk txapelketak egin genitula, 3 egun segidan konpetitzen, eta beste batzuk estropada bat edo aleikez ere bai. Orduan, azken aste burua ezberdin planteatutako 12 taldeen arteko, zezanuke, berrikuste bat izango hau, eta ea nola hasten dan. Aurrena ondo egitea gara honen, ez? Kanpua nahiko ondo dago gaur, ez dago itxas handiri, eta kaletan igual handiri izan. Igual aize pixka bai joko du jaizkibe alderi, eta pixka babesa egin dezake ez, 4. eta 3. kelori. Eta bueno, kanpo oso onara, ikusteko ona beti, baina gaur COVID asunto horrekin jendia ez da egongo, osea que denentako igual eta polita egongo da. Entzun ditugu protagonistak eta goazen orain datoak azaltzera. Txingudiko 12. bandera Mafresari nagusia emakumeen lehiari dagokionez, hemen dituzue datoak, haitzea mendebaldeko ikutuarekin izan dugu, orain iparra markatzen digu eta itsasoa pixka bat ekialdetik eta, bueno, prebisioa gehiago emana zegoen itsasoari zegokionez ere, mendealdetik metro bat eskas eta 10 segunduko periodoarekin. Bueno, eta koefizientea esan dugu lehen erdi mailakoa da, 61-koa zehazki. Eta gogoratu sailkapena nola dagoen 8 estropada jokatu eta gero Euskotren Ligan Orio lider sendoa da. Hortxe duzue, puntu sorta ikaragarriarekin, Donostiarra gero, eta puntu bakarreko koska dago Arraun Lagunak eta Hondarribiaren artean. Eta egia esan, datu hori benetan kontuan hartzekoa da. Buruka oso latza izango da hor. Natalia Tubiok 15 puntu patroien zelkapenean, Nadeta Agirrek 14, Nerea Perezek 12, Andrea Astudilok 7. Eta patroien zelkapenari dagokionez, nolabait oreka handiagoa dago zelkapen nagusian baino. Horiok duen abantaila handiarekin, gauzak oso bideratuta ditu. Hala ere, nire datuak okerrezpa daude, hor azaldu den errenta baino txikiagoa da benetan, zelkapenean dagoena, 6 puntu, hori joke 30 ditu, eta Donostiarrak 24, baina berdinketei begira ere, horiok 6 jardunaldi ditu, irabazita, eta oso bideratuta dute horiotarrek hemengo lehia. Bueno, Ibon, kaleak lehen kaletik Donostiarra, 2. Hondarribia, 3. Orio, 4. Donostia Arraun Lagunak, eta goazen aurkezpenekin, Donostiarrari dagokionez, aldaketa ikaragarririk ez, eta argi dago Maialen Arrazolak nahiko finkatuta duela bere ontzia, are eta gehiago Euskadiko txapelketa irabazi eta gero, Ibon. Hala ematen du, uztaila amaitzarekin batera abuztua ziren aurrera pausu bat eman duela Donostiarrako taldeak eta alde horretatik, Arrazolak talderik ez du ikutu, ez ustekorik ez, behar bada Irati Larrañaga hortxe, brankan mantentzen du eta gainerakoan,
betiko arraunlariak edo gehientsuna jokatzen dituzten arraunlariak eta betiko tokitan. Bueno, Hondarribiari dagokionez azpimarratu behar da, arraun lagunak jokatu ezinik izan denez, 3 jardunalditan, 3 estropadetan, prestatzaileak Iker Cortesek erabili duela, nolabait zerbaiten bila aldaketak egiteko eta bar, eta nolabait probatutako kontu batzuk, aldaketa batzuk gustukoak izan ditu, eta niretzat aipagarriena Istriborren Amaia Etxabeguren izango dela hemen lehiaketa ofizialean hanketik, ez? Hori da, hori ere probatu zuen duela 15 egun, eta horri eutsi egiten dio, baina behar bada, Baborrean egiten ditu aldaketak gehiago, Mendizabal 2. tostara jetxi, Kristina Taku 2. 4. gora, Maider Peñalba, espaldan ikusi izan dugu Baborrean, gaur 5. gora ekarri du, eta, bueno, hor Baborrean badirudi oraindik zerbaiten bila badabilela, Hondarribiko prestatzailea Iker Cortes. Bueno, 3. kaletik hori jo izango dugu lanean, eta azpimarragarria aurreko emanaldian, Euskadiko txapelketan Biki Piñeiro ezin izan zela aritu, Osaba galdu zuelako zoritxarrez, eta presaka Galizia aldera joan behar izan zelako, gaur hemen da berriro, eta gero nolabait esateko hankekoi dagokienez ere, azpimarratzekoa Itziar Olasa gazti dugula gaur hanketik Baborren. Hori da, 3. tostan ere Baborrean ikusi izan dugu, gaur Olatz Agirre gabiria, normalean 4. aurrera, ibiltzen den emakumea, Baborrean Laide Arrutik 4. tostan, eta Estriborrean behar bada, Itxaso Azkonobieta 2. gora ekarri du, Izaro Itxasniz 3. gora, eta Alkala ere, jetxi egin du 5. 4. gora. Bueno, eta hemen ditugu arraun lagunakekoak. Arraun lagunaken albiste nagusiena, 25 urteko Lugainen zaharraren ordez, traineru berria estrenatuko dutela gaurko honetan, konfinamenduan zirela, jaso zutela, eta oainik ganera bat atondu gabe bada ere, entrenatzaileek erabaki dutela, traineru berria estrenatzea gaurko estropada garrantzitsu honetan asko dute, eta jokoan Ibon. Eta horrekin batera, aldaketa esanguratsu batzuk, esate baterako horra begira Mastatosta Baborrean, Mar Larrea ikusten dugu normalean, brankan aritzen dena, espalda lanetan aritzen den arraunlaria, Suban Euribarrena, beti traineruaren atzeko aldean, ikusi izan dugun estropalariak aurrera, Estriborrean aldaketa gutxiago Ekain Iriarte prestatzaileak egin dituenak. Eta aipa dezagun gaur gainera arraun lagunakeko kirolariak lutos arituko direla, duela egun batzuk moto istripu zildako Ander paisanen omenez, paisanen familia oso arraunzalea, oso implikatua klubean bera ere bai, eta berari omenaldia egin nahi diote gaur, eta lutos arituko dira gaur arraun lagunakeko kirolariak. Bueno, epailen deia jaso dute, arraunlari eta patroiek, eta irteran kokatzen ari dira. Momentuz ematen du 4. kaletik kanpora direla, ontzi txiki guztiak, beldur pixka bat ematen dute, baina aipagarria da baita ere momentuz zuzen ari direla, eta klubak estropada baino ordu erdi lehenago, kezka puntu horrekin, eta ikusi ditugu bertako arduradunak, ertzaintzarekin eta harremanetan, eta nolabait hori ondo lotu nahian, Ibon. Ematen du garbi dagoela, orain arriskua da, 5. kale inguruan dabiltzan horiek, iziak gelditzen direnean. Arrisku gehiago, hemen baino, kanpo kaldean 5. kalean dauden horiek, motora geratzen dutenean, edo geldi geratzen dituenean, aiziak eta itxasoak barrura sartu ditzakeela. Bueno, hasi da lehenengo leia, Txingudi banderaren 12. edizio emakumentzat, aurreko urtean Orio izan zen azkarrena, eta marka, orain dela 2 urte 18an San Juanek 10 eta 52koa jarri zuen. Ea Orioren branka aurretik, momentu honetan haizeak indar gutxi, 3 kilometro orduko, hori da abiadura, adibidez bakarrikan irterako balitzak ikusita, 2. bakarrik ugitzen da, 2. balitzaren banderatxoa. Bueno, oso garrantzitsua da asteburu hau, eta hurrengoa erabaki horra, bekaldeko lehia hori argitzeko, berriz ere 4 traineru lanean ditugularik, Hondarribia, etxeko trainerua, eta Donostia arraun lagunaken artean Ibon. Finala izatea oraindik gehitxo izango da, 4 estropada falta direlako, baina hemen dagoeneko arraun lagunak eta Hondarribiaren arteko estropadakinak
hile edo bizikoak dira, hori behetik eta goitik zaindu beharrekoa, aurkezpenean ere esan dugu, badirudi Donostiarrak aurrera pauso bat egin duela, horiok normalean banderak irabazi dituenean brankaz kolpe gogorrak jo izan ditu, ea, gidoi hori betetzen den edo ez den betetzen. Eta orain, Mikel, kontua da ura gora datorrela, printzipioz, korriente gehiago kontra izan dezake, iruditan ikusten dugun, taldeak alegia Donostiarrak. Ea ba, 8:27 minututan izango da, itxas gora, izan dugu korrontei begira, 71 koefizientea dagoela, baina ibaia inguruan duzunean, eta lehen kaleak hortze du, bertatik bertara, ibaiaren eragina beti antzematen da, noski orain ura gora datorrelako, kalterako, eta hor pentsatu behar dutena, behar bada, pixka bat bigarren kale aldera edo alde neurrian hurbiltzea. Kanporantz behar bada, kontua da beti ere ura gorantz datorrenean eragina txikiagoa izaten da, edo ez da izaten berantz doanean bezain nabarmena, ez da, eta bestetik dagoeneko urak badaramatza 3 ordu gora etortzen, beste ordu erdi batean edo hasiko da indarra galtzen. Indarra gutxiago izaten. Euskola Beligako 3. txandarako, ez dut izango ia indarrik ez, baina indar gutxiago izango. Bueno, esan dugu, Ibon, horiok brankaz hausteko alegin hori agian izango zuela gaurko honetan ere, eta begira, batean 3 segundu Donostiarra eta Hondarribiari, eta 5 Donostia Arraun Lagunekin. Deigarria, hemen nolabait leungune honetan, irtera eman eta minutu terdian, horiok Donostiarrari ez diola zerkendu, eta itxasora atera, nolabait horko harrigurtzi barra horren babesa galdu, eta dagoeneko treneru bete-betekoak kendu diola. 4 segundu. Eta Hondarribia ondo burukalari, Oso ondo ere. Hondarribiarentzat gauzak orain dauden bezala, begira, ze aukera, azken postua lagatzeko ere bai, jo. 37 paladan, Hondarribia, eta oraindik arraunketa eta, menpean hartuz, Donostiarra 36. Hori bau Donostiarrak, luze egin behar hori. Orain hori horrentzat une oso ona, oso ona ere. 4 segundu barka eder ditu, Donostiarraren aurretik, zelkapenean 6 puntu. Eta liga honek oso itxura ona du Orioko taldearentzat, egungo txapeldunentzat. Orio, 37 paladan, luze horra Biki Piñeiro. Oraindik ere luze helduz aurrean. Askotan esaten dena, kirolean eta estropadetan, uneak aprobetxatzea. Hau Oriotarrentzat, une bikaina da. Eta oso garrantzitsua, Euskadiko txapelketaren ostean, eta orain berriro brankaz horrelako errentaren jabe izatea, bueltako luzeari begira ere, beste lasaitasun batekin aritzeko moduan izan daitezke Zabaletaren emakumea. Goazen, Arraun Lagunakeko erontzira, gogoratu, gaur Lugainene berria dute. Hogeita hamasei paladan, Arraun Lagunak. Eta hor antzematen da, hemen irudi honetatik argi eta garbi, Bilibia ontziolako azkeneko modeloa. Horre, modelo zarrak bezien kuaderna handiak eta ez dira ikusten. 2 segundu orain, ontzi erdi bat bai, Donostiarrak Hondarribiari konparaketan. Eta 120 metro, balizara iritsita lan erditan ziaboga egiteko. Eta hor, zeinen garbi ikusten den, ondoko itxasoan nondik sartzen den. Erabat Baborretik, Iger Lurmuturretik. Errenta ederra, Bitraineru. Bitraineru on. Eta gero, nahi izan ezkero behintzat, Baborrera jotzeko aukera. Hasi dira maniobrarekin, hor dira. Eldu dio Piñeirok. Ondorio, bai. 5 eta 34. Donostiarrak 5 gehiago, 5 eta 39. Arrankatu ezin bezala Donostiarra nahi bada. Eta Arraun Lagunaki segundu bat gutxiago hartu diote Hondarribiari baino. 5 eta 41 Arraun Lagunakentzat.
eta Hondarribiarentzat 5:52. Maniobra ostean, beste segundutxo bat galdu du itxuraz Hondarribiak, etxeko traineruak. Oriok Donostiarari 5-6, Arraun Lagunaki Donostiako beste traineruari 9 eta 10 segundura da orain Hondarribia. Mikel eta ipatu dugu eta printzipioz bintzat 3. eta 4. kaleak gustukoagoak direla, baina hemen olaretan eta gutxien uzten garaian lehenbiziko kaletik ere ikusi izan ditugu poparean aitian etortzen traineruak. Orain Donostiarra korronte gehiago izan dezake. Arraun Lagunak bai, etorri da Baborrera, jodu. Estudilok Baborrera. Orio, 3. kalearen jabea da, eta ikin bat estropada eremuaren erdikaldera, hortxe. Duen errentarekin, nahi duen bidetik joteko eskubidea du. 2 traineru Donostiarrari, 3 Hondarribiari, eta atzean dago lehia, Hondarribia eta Arraun Lagunaken artean. Gaurko estropada aurretik 15 puntu Arraun Lagunakek, Hondarribiak 14. Egira Arraunean, oraindik ere ondo luze, ezkarra ongi botaz. Zuluan 35 palaterdi, gainean ia 37 hori. Ziabogan 5 segundu Oriok Donostiarrari, orain 6. Brankaz lortutako hori kudeatzen ari dira hori jotarrak horrengo. Hondarribia ondo. Hondarribiari da, eta hor sari da gertatzen epailea ere tartean sartu da. Bueno, Donostiarra lehen kaletik, 2. kaletik Hondarribia. Tartea bada, Bai, bada. Helikopteroko referentziak garbi adirazten digu, hor dagoen tartea. Denak ere nahikoa erdialdera. Bueno, baina ikusten da Donostiarra oraindikan lehen kalearen nolabaite mugan, baina bere kaletik horari da. 5 segundu daude, erne atzean berriro Arraun Lagunak eta Hondarribia parean. Olatua zeinek hartu, hortxe joaten da, dagoen tartetxo txiki hori, errenta txiki hori. Hori da. Haizea orain 10 gorako ufadarekin, 12-13 kilometro orduko, iparretik, gehien bat. Gaurko olatu hau, ez da, bueno, lantza olatu azkar hori ez, baizikan eta olatu txikiagoa, olatu luzeak. Ondo joezkero, 20-25 palada gainean joateko modukoak. Hor balantzan, zetorren Arraun Lagunak. Hondarribia begira irudia, Donostiarraren uberan. Horrez da gaizki joango. Esten ez gaizki joango. Atzeko burruka hori dago. Era bate, bero. Eta Brankaz lortutako errentari eusten ari da hori jo. 5 segundo, 6 segundo, jarraitzen du. Olatu hor, Donostiarrak hartu du hor olatu. Bultzatzen du horrek, Abantaila handia. Estropada puntu honetan bai. Ikusentzuleo, Gibon, 200 metro pasatxo besterik ez. Eta 2 traineruko errenta oso azpimarragarria da. Arraun orain Hondarribia baino segundutxo bat bizkorrago. Ritmoan, 2 traineruak ere luze, aurreko biak. 37 paladan hori jo. Eta Hondarribia ere oso bizi, Iztutu beharrean dira. 39 paladan Hondarribia. Nahi ez tezula ere, orain gorputzak eskatzen du ez, biziago, baina batzutan biziago joateak ez baitu ekartzen matematikoki kontzia azkarrago ibiltzea. Askotan kontrakoa, biziago bai, baina bukaera kentzen bazaio kalterako izaten da. Bai, ala da. Nola joan zen Oriorekin hor azken txampan gogor eta paorra bea oiuka, ia patroiak baino horro handiagoak egiten zindola. Espainiako txapelketa. Bere taldekidei, atras, bukatu ondo, ez? Bizitu bai, baina bukaera kendu gabe. Hori da. Bueno, Oriora joango da gaurkoa guere. Bai, 6 segundo eusten ari dira. Gora ez du egin tarteak, baina nahikoa da hori. Garaipena lortzeko. Joan zen urtean ere hemen garaile izan ziren. Eta beste pausu bat, erraldoeiaren beste pausu bat dudari gabe. Zabaletaren taldeak, Zabaletaren arraunlari hauek. Hor da Orio! Bai Orio! Donostiarra bigarren dator, Donostiarra orantxe, bai!
eta arraun lagunak irugarren posturako Hala, ematen lehian. du. Bai, irugarren arraun, laugarren Hondarribia. Ez da esertxo ere izan bi hauen artean segundu bat, baina zein garrantzitsua segundu hori. Lehendikan puntu bat arraun lagunaken alde, orain bi. Orioren denbora behin-behinekoa 10:47, bigarren Donostiarra 10:53, 6 segundu pasatxo bien artean, 11 segundura arraun lagunak irugarren, eta laugarren Hondarribia 12 segundora. Oriok kontrolpean izan du estropada, lehenengo minutu terdia edo izan ezik horreka gehiago izan da, baina joan egin dira oriotarrak, behin Portu Berritik aurrera, hanka egin dute, eta hortxe, Hor izan erabaki da gaurko lehen ere ipatu dugu estropadetan uneak izaten direla, eta Oriok lehenbiziko luzerditik aurrera hortxe eman dio kolpea Donostiarrari, eta gainerako txandakidei, eta bueno, hori nahiko izan zaio, lan egin behar izan dute noskikero ere poparean, eta estropada handia zalantzak bat zeuden, zalantza horiek usateko, eta bestetik iruditzen zait, egin beharreko irakurketa, arraun lagunak eta Hondarribia bera, gaur, bi oliarren gandik, nahiko gertu, arraun irugarren Orioren gandik 11 segundora, gertu esan nahi nuke, beste tamaino, gertu egon direla, eta Hondarribia, gaur beste Hondarribia bat ikusi dugu, egin izan ditu estropada honak, aurten ere, baino behar bada, urteko Hondarribiarik honen txuena bai, gaurko hau. Ederkibon, hemen txegara, Maider Arrillagarekin, bera du Oriotarren ordezkaria gaurko egunez, arratsaldeon eta zorionak. Eskerrik asko. Estropada bikaina, behin Portu Berritik aurrera, hor itxaso zabalean joan egin zarete, eta ongi gainera. Bai, egin esan, hasieratikan ja distantzia markatzen jungea eta mantendu indeu. Estropan zehar, ziabogada iritsi gaurretikan eta distantzia markatzen demora guztin, bai, oso pozik. Bueno, gaurko honek gainera, nolabait mugarri bat markatzen du, txapelketaren ostean, Euskadiko txapelketaren ostean, zuentzat, berriro bideo ona, lasaitasunaren bideo hori, joan zen urteko garaipena errepikatzeko, ez da Euskotren Ligan. Bai, egia esan ja, 3 estropada gelditzea liga bukatzeko, eta bueno, estropaz estropa berdeu, nahiko bideratuta daola emateu, baina ezin gara laxatu, egia esan, poliki-poliki, pausoz-pauso, eta ja, zarautza behi da. Bueno, gainera bandera garrantzitsua datoz, Ondarroa, eta gero Zarozko Ikurrina, Orioko kirol elkartearentzat beti berezi eta garrantzitsu, gauza bada irabaztea, baina alde neurrian, irabazi errenta hori kudeatuz, baina banderak lortuz, ez da? Bai, Zarozkoan ikustet, Oriotarrantzat oso Ikurrina berezia dela, eta bueno, ilusio horrekin, ez da, etxera mate duen aurten. Oso ondo, zorionak. Venga, mila esker. Neska guztiei egindako lanagaitik eta segin dartxu, bilan arte. Eskerrik asko. Mila esker. Venga, Bueno, Ibon, Oriotarrentzat gaurkoa, benetan urrezko garaipena, zalantzari gabe. Izango ez da, beti ematen dukezka, estropada irabazteztenean, eta, bueno, Euskadiko txapelketan eta ordune nagusi izan zen Donostiarra, eta lehen esan duguna, arantza horiek ateratzeko zerarik onena, modurik onena, etorri eta estropada izatea irabaztea izaten da, eta alde horretatik, Oriok egin beharrekoa egin du, eta izu, 6 segundoko aldearekin, eta 6 segundo gaur-gaurko bitreneru ederra ateratzea horrek, esan nahi du, Orio ez dela kasualitatez Euskotren Liga honetako lider. Kasualitate gutxi izaten da, arro munduan, kasualitate gutxi eta hor da Oriotarren nagusitasuna. Goazen uretara, Sara Gandararen eskutik, aurrera! Bai, gaur errapatu dugu Nadaeta Agirre, etorri da gure ontzira, zorionak, Eskerrik asko. Zer modu, 3. kale horretatik, Nadet? Bueno, ondo, 3. kalean ikuste bate baino gehiago nahiko zula, eta ondo defenditu dugu. Ondo defenditu duzue, eta gaurko garaipenari esker beste urrats importante horietako bat eman duzue ligari dagokionez, Bai, hori da, liga gaina ja ila bukatu dakau, asteburu hau eta ja urrengo asteen zarautzekin bukatze deu, eta importantia da nik uste asteburu honetan pixkat maila hori ematia liga baitare ja itxita nola baituzteko zarautza aurretikan. Zarautz gainera oso bandera preziatua da, ezta? Bai, hori da, azkenen liga, esan daiteke ja gutxura bera ja biderauta dakaula, baino ligakin bakarrikan ez gara konformatzen, nik uste Zarozko bandera oso estropa, polita dela eta bandera oso beharra dela, eta horren bila jongo gola garbi dago. Gaurkoa, segi gaurko bandera astintzera, Nadet, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei.
Bueno, aurrez badoa Natalia Tubio ere bai, eta horrek esan nahi du patroien zelkapenean dagoen lehia hori, hortxe dela, pilpilean baita ere. Ez dutasun gehiago dago hor, begira, 15 puntu, Tubiok, Nadeta Agirrek 14, Nerea Perezek 12 eta Andrea Astudillok 7, kontuan izan, Andrea Astudillok 3 estropada gutxiago izan dituela puntuak biltzeko, bere taldeak konfinamenduaren eraginez ezin izan duelako estropada horietan parte hartu. Eta konfinamendua aipatuta, hemendikan agur bero bat Getariarrei, noski, etxetik ari bazarete estropada jarraitzen, gainera gaur herrian estropada izan eta parte hartzeko modurik ez izatea benetan gogorra eta mingarria da. Gure animoa, Getariarrei, ikusentzuleok, arrobilan ikaragarri egiten Larrañagaren agindutara, denak patroi eta arraunlari, denak herritarra dira. Hori da. Eta hori txalotzeko kontua da, Gaztainazpi jauna. Eta arrobiko lan egiten, eta maila oso honean. Horrezko txandan, zoragarria. Eta pedreinea haundi bat ari gara ikusten. Zalkapenean 3. doaz, Oain gainera, bere eragina du honek, koefizientearen bidez erabakiko dira, hemendik aurrerako kontu guztiak KE bat liga horretan. Pedreina gaur San Pedrori 6 atera dizkio, 3. deustu 15, 4. arkote 22, Getarian izandako estropada horretan, eta Pedreinak 11,8ko koefizientea du. Zergaitik koefizientea? Adibidez Euskotren ligan eta baita ere Euskola Belen horrelako kasuetarako, aurreko estropadetan lortutako puntuen bataz bestekoa ematen zaio, lana egin ezinik gertatzen denari, benetazko argudio zehatzak daudenean, kasu honetan bezala, koronavirusaren eraginez. Eta alderantziz bigarren mailako ligan, irizpidea beste bada, baina oso ona eta oso baliogarria baita ere. Zenbat puntu lortu dituzu, zenbat estropadetan parte hartu duzu, zatiketa egin eta hortik ateatzen den koefizienteekin aurrera. Beraz, hori da ligako bidea, eta alegin handia egiten eta bitarteko ekonomiko apalagoekin, baina aurrera doa baita ere, bigarren mailako liga eta posten gara. Aizeari, nahi zerreparatzen dut, bera ez du egin, Aizeak ez du bera egin. Berriro ere ez, hortxe jarraitzen du ipar-mendebaldeko ikutuarekin, eta pixka bat aztertuta, Euskotren Ligako txanda eta bat, ateratzeko ez dira okerragoak izango, 3. eta 4. Zaizkit iruditzen dintzen. Bueno, hemen datoz, ze posarekin gainera hori jotarrak, eskaintza berezia egiten edo, haien arteko kontu bereziren bat batzen hor, eta horantxe doaz txingudi banderaren bila. Zazpigarrena garaipena, 9-tik 7. Zazpigarrena eta zelkapenean 7 puntu Donostiarrari, 3 bandera falta direlarik, pentsa ezazue, 3. tokian bukatuta ere, ditugun besteak nahikoa izango lukete. Errematatzea falta zaio, Santi Zabaletaren taldeari, gaur ere esan dugu, aldaketa batzuk eta eginda kuadrilla zabala du, Zabaletak, eska gehienak, estropalari gehienak ari dira, estropada jokatzen, eta horra, Nadeta Agirre, musuko eta guzti. Haze poza, Nadeta Agirrerena, Euskadiko txapelketaren ostean honek beste zapore badu gainera, orduan Donostiarra nagusi izan zirelako Lekaitioko uretan. Zariak hori jotarrentzat, Onoskero txapela batzuk. Eta berehala txingudi bandera ere bai. Zagartzazu alkate jaunak botella erraldoiare eskaini dio. Eta hori festa hori otarren artea. Gogoratu, 6 segundu luze Donostiarrari, 11 arraun lagunaki, 12 Hondarribiari. Hor da, ikurriña.
Kolore aldatu Txingudi bandera eta Mafresari nagusia Oriotarrek hemen lorturikoa. Hori ez dakit kolore ez ote dioten aldatu. Banderari, pasaden urtean, ikurrina ez besteko aldetik, uste dut berdetik gehiago zuela nola nahi ere, gustora ezinduko dute Oriotarrek. Orain pitin bat alden du eta arraunak altzatuko dituzte. Bueno, bihar Ondarroako bandera eta azkenengo biak Zarautzen. Urrengo asteburuan, larunbat eta igandean, Zarauzko ikurrina izango da jokoan. Eta gaur behintzat Oriotarren nagusitasuna inolako aitzakiari gabekoa izan da. 5 segundu eta 60 eunen joaneko luzean Donostiarari eta 70 eunen bueltakoan. Orotara 6 segundu eta 30 euneneko. Arraunak ateratzen ari dira. Agindu eman du Nadetek eta hor da Orio. Zorionak Orio, garaipen handia da gaurkoa. Lasaitasunerako garaipena. Eta irudi honekin bagoaz tartetxo bat babeslentzat eta berehala itzuliko gara gizonezkoen estropada zuei eskaintzeko Hondarribiko 33. bandera hain zuzen ere. Berehala gatoz.